Gorka, gabon ta ongi etorri. Gorka Altzada espaldiko Oxfordetik Bruselara, Bruselatik Bilbora, hainbat gauza kontatzeko. Ongi etorri, eh? Eskerrik asko. Mertxe Izpurua, gabon eta ongi etorri. Eta Adrian Zelaia, gabon ta ongi etorri zuri ere. Zuri buruz hitz egin dute Ainhoa Etxederekin entzun duzu. Iruditzen balen bazaizu berak esandakoen azpimarra egitetik hasiko gara. Eibar, zer horri hasita? Ba, bukeratik hasiko naiz berak aipatu ditulako, bueno, bo sektore prekarizatu edo eta bitako bat, ba, sektore publikoa eta atentzioa emango diola jendeari eta, bueno, nik behingoz posten naiz agertzea ez da nolabait askotan etiketa bat badugulako. Zukasotan azpimarratu. Bai, ez dakit igual alperrik, baina bueno, ez. Nolabait sektore publikoko beharginak etiketa bat ipintzen digute gure soldata edo egonkortasun edo dena delakoren inguruan eta behingoz mai gainean jartzea sektore hau ere prekarioa dela, ba, poste behitzen zait. Agian, bueno, jendeak badaki eta ez dago esan beharrik, baina elizateke aztu behar direla unibertsitateko irakasleak, direla medikuak, direla erizainak, direla eskolatan lan egiten duten irakasleak, horiek guztiak, milaka pertsona direla Euskal Herrian, hain zuzen ere, ba, alde batetik Labek bere ikerketa horretan aipatu dituenak, eta bezalde batetik Eibarrek azpimarra egin dien. Aki gaur kaltza bat nara nezoazu? Ni bi azpimarra egin behar ditut, ezberdinak. Bata makro eta bestea mikroa, genereko eta bestea txikiagoa. Eta makroa da, irutzen zait, berak aipatu estatalizazioa. Nik esango nek, nik bere esaldi batekin gelditzen naiz, ez? Rezentralizatzen ari den estatu espainolean, edo zeinek gobernatzen duelarik, esango nek berak esan du lan harremanak, harremanen gaiak, ez duela zentralitaterik, ez? Hitz jokorrekin. Eta nik gehitzen dut. Eta bestalde, kontzertu ekonomikoak zentralitatea irabazten ari da. Hortu nirutu zaizki diala moneta berdinaren bi alde, ez? Eta horrekin nioa beste gaira, ez? Beste nabardurara, ez? Eta nire guztako oso ongietorri da lab bezalako sindikatuak batek edo elak egiten duelarik asumitzea langile klasearen, langile egoaren anistasuna, tipologia ezberdina duela aipatzen du, feminismoa aipatzen duela, nire esango nuke feminismoa bezala esango nuke sare produktiboan estilo, lan estilo ezberdina duela, tipologia duela. Eta nik uste etorri oso ongi etorria dela sindikalgintzatik, ez? Botako nuken galdera da. Langileak benetan badaki independentzia prozesu bat jarriko balitz martxan, zenbat izango litzateken jateko gauzak esaten las cosas de comer esaten dian, ez? Hale, gani iritzen zaitu neka sindikalgintzak oandikan eriketa hori egin behar duela. Egiteko daukala, baina bidea uste eta egokia dela. Bai, berza izpura. Bai, banik ere bi ezen buru, bueno, gehiago egon ditezke, egia esan, nahiko esaldi borobila bota dituzen behar momentutan, baina borobilena, seguraski, bat aukeratzerakoan, mezuari buruz bota duena da. Esan du mezua, beraien mezua, Labek kanpaina honetan duen mezua gogortu egin dutela, mezua gogortu egin dugu, esan du, egoera gero eta gogorragoa delako. Zer, borobiltzen duela oso ondo, momentu honetan bizi dugun egoera, eta hortik ere bukaera aldera, 21. mendeko sindikalgintzaren definizioan edo sartu danean edo definitu beharraren definizio horretan, aipatu du langileria aldatu da, aldaketa horri egokitutako sindikalgintza bat behar da, eta uste sindikatu guztia duten erronka bat hori dela. Seguru aski gainera krisi honetan guztian behin eta berriz eskatu zaiena, eta agian, bueno, pixka kostata, baina orain gauzatzen ari dena neurri batean. Bai, ze gauzak egia da asko aldatu direla, eta orduan, ba, bueno. Adrian Zelaia. Bueno, ben baino gehiagotan esan dugu egia dela, sindikatuek asko ikasi behar dabela, baina gai hauetan behintzen nik susmatzen dut besteok eurek baina askoz gehiago ikasi behar dugu, eta euren gandik ikasi behar bai, ez? Bat ez behaz primarratu gure nuke, marko propio, lan harremanen marko propioa, propioaren austurak duen larritasuna, ez? Duen larritasuna, bat ez behar askotan pensatzen dugunako, bueno, hemen horren inguruan gertatzen ari dana, eta Espainian gertatzen ari dana, antzeko zehozer izango dela, eta nik uste oso importantea dela dano konturatzea ez dago horrelakorik, Espainian egiten ari dana, bat etorreko garala ez, baina helburu ekonomiko argi badeko, hemen ez dago helburu makroekonomiko hori, egiten ari dana, hemen egiten ari dana, ez dago ez hankarik ez bururik. Ez dakit aukera dago egun proiektatzeko grafiko bat soldata eta produkzioaren arteko harremana. Bai, horren txikusuko
duguna, ikusita, dator. Badakigu hemen soldatak Espainia baino handiagoak direla, produkzio per capita be bai, horrek azaltzen dugu zergatik soldatak izan behar diren eta izan behar diren handiagoak, baina ikusten badugu bi konzeptu biak harremanetan, soldata eta produkzio gaitasunaren arteko harremana, referentzia Europarena, referentzia moduan hartuta, bata indiziarekin, hor ikusten dugu estatuak gutxi gora bera, bat maila horren inguruan kokatzen direla, eta Espainia konkretuki batean bebai, Europaren mailan berdinean. Eta hor ikusten dugu, diferentzia askoz handiago da, oso handia dagoela, erkidego autonoma eta Nafarroaren kasuan. Horrek adierazten dugu neurri batean hemen azken hamarkadotan gertatu da. Horren jatorrian zer dago? Pues gure gaitasun produktiboa eta gure inguru instituzionen arteko desoreka ikaragarria. Eta horrek azaltzen dugu bai gure sindikatuak egin damena eta egiten ari direna. Desoreka hori ez da handiagoa gure sindikatuak egin duten lanari esker. Bueno, ba, kontestu hori ukita, naiz eta kontestu hori euki, pues, aplikatzen zaigu, aplikatu behar izaigun horrelako erreforma laboral bat. Zergatik gertatzen ari da horrean aurrez aurreko hau, bueno, ba, klasi politikoa nola baita esateko, eta erakundeak eta sindikatuen artean, bueno, zuk, Adrian Zelaiak bai astenetan, bai aurreko astean, eta bez, zenbait kasutan esan izan du, ez da, interpelazio gutxiegi egiten ote zaien, ordezkari politikoi sindikatuen aldetik, baina egiten zaienea sekulako aurrez aurrekoa sortu izan du orain arte behintzat. Bueno, ni galdetzen auztazu zergatik, eta hain zuzen, nire buruari galdetzen ze arraio gertatzen dudan gure klase politikoarekin horrelako gauzaba gertatzeko. Behin eta berriz esaten du, ez gu, behin eta berriz esaten da, leko guztietan, abertzaleek betidanik daukien joera biktimista, ez da? Ba ez dut ikusten biktimismorako aukerariko behago hau baino, behitu, eta Espainiari dagokion politika ekonomikoak aplikatzearen ondorio zer gertatzen zaigun, eta zer gertatzen jatzun zuri, hau da, hauteskunden aurrean, erabileiken, oso modu errazean erabileiken gauza bat izango litzak, eta lebe ez gobernuan, eta ez oposizioko. Hori izan pixka, nik metafora horrekin egin nahi nuena. Kontzertu ekonomikoaren zentralitatea. Bai, hori da, ez, defendatu da, atera derrepentean kontzertu ekonomikoaren defensa hori, alderdi politiko oso konkretu baten aldetik, eta zuk diozun hori ez, alegia, txampun berdinaren bi alde ezote diran, fiskalia batetik, baina ez da lan harremanen autonomia hori, ez, orduan nik uste bi gauzak ekonomia realaren alde egiten dutela, ez, batak rekaudazia eta bestea da nola soldata eta ikusi dugun barne produktu gordinaren ratio hori, ez, orduan nik uste ados nago bardianekin biak osatze bidean, ez, eta logika berdina litzateke, ez, azkenean gure baitan, gure ardurarekin jokatzea gure lurra. Kontua, zergatik gelditzen egaran horren mesu zaharkitu batekin. Hau da, kontzertu ekonomiko, hain berrogei urte, berrogei tamar urteko burruka izan zen, eta jarraitzen dugu, bueno, ez dakit, leloen bila gabiltzala, kontzertu ekonomiko, kontzertu ekonomiko, kontzertu ekonomiko, eta hainbeste erronka ditugu maiganean, ez direla. Egi berreta martxen nahi ezunean, zerbait gantzi. Nik, bueno, honekin lotuz, nahi, malima, zirrikitu batetik ere, baina beak ere aipatu bainoak esan du, ela eta laben arteko elkartze ona edo badiru digauzak ontzeko bidean daudela eta postekoa da, zenik uste eta herri honek eskatzen zuela horrelako entente kordiale bat bien artean. Batu behar gaituena, esan du batu behar gaituena, Euskal Herriari begira egiten ditugun proposamenak dira. Nik uste hortik ere bide bat badutela bien artean jorratzeko, ez? Eta sindikal gintza benetan importantea litzateke horrelako ere muan pausatzen. Horregatik esatezuna eta oso gustatu zait, eta nik uste sindikal gintzan ez da sarri entzuten anitza dela alegia, ez nahi zeziko teorizatzen, baina perspektiba fordistatik aratago badaudela perfil gehiago, ez? Eta gaina berak jarri du adibidez daik ontotzen ere, badaukagu portatila, badaukagu mobila, badaukagu hori da nik uste, eta nik esatzen eta hori nola lotzen zaio proiektu independentista o soberanista batekin, ez? Hor dago nik uste sekulako lan egiteko, eta hor sartzen da, ba, zean iztasunako gu, emakumearen baldintzetan, jende gaztearen baldintzetan, eta bar, eta pensioen kontuan, eta bar, ez? Eta enpresariek ere zer ezberdinak diren, ez dago enpresa undirik, hemen, herri honetan,
gauzak ez da fizikoki ere, jabean norden ere ez dakite, hainbat langilek, ez? Atentzio manit, agian aldera antzizta, sindikalkintza zari garela, samata aipatzen ari garen independentzia, ez? Eta haino etxaideke berak aipatu du, ez da, proiektuaren batasuna edo larekin batzeko autorretan eta zertarako, eta ez dakit, ba, agian beraiek klase politikoa hitza ez aigustatzen, baina, bueno, kritikatzen duten hori errepikatzen esan, ez dira gari, ez? Azkenean alderdi politikoak kritikatuak izan dira, eta gogoratzen naiz, otek berak esantzen algoi baren zagian, beste kontu batzuk eta krisiaren aurrean ez dugu erantzun egokia eman, ez? Beste non baitera edo begira gaunden, eta batzutan iruten zait, diskursoetan errepikatzen ari garela berdina, ez? Hau da ez, zertarako batasuna eta ukatu gabe izan da aitekelako, bueno, ikuspuntu independentista edo, da, soberanista batetik, nik une hauetan behintzat azpimarra gehiago ingo nioke beste egoera sozial edo, bueno, prekaritatea, soletak beste mila auziri, ez? Bestela errepikatzen ariko gara, nolabait alderdi politikoek edo klase politikoari atxekitzen diogun berdin, airitzen zait. Aizue, kontzertu ekonomikoaz aritu gara, kontzertu ekonomikoaren gaia jarri duelako mahai gainean Igor Kaltzadak, kontzertu ekonomikoaz zein konbenioa, aberantzelaiak momentu batean esan dugu badirela dagoeneko zaharkituak egon daitezken nolabait edo kontzeptuak edo zinkazutan gaur lehenago esan dugun bezala maiatzako gehieta lau, Uxue Barkosek izan du hainbat enpresariren aurrean urte bete hon honen ostean bere hainbat iritzi kalderatzeko aukera eta konbenioaz hitz egiten aritu da eta konbenioak Nafarroarentzako suposatzen duen eta dakarren egoeraz eta konbenioa automatikoki berritze horrek zer nolako galerak dakartzan Nafarroarentzat hori jarri du mahai gainean Uxue Barkosek gaur eta sekulako 60 milioiko aldea edo dakarrela eta premiaz negoziatu beharreko zerbait dela, Adrian. Bueno, nik uste dut Nafarroan gertatzen ari dena oro har hemen gertatu dena dela. Nik uste dut Nafarroan momentu honetan ikusita gobernu berria dagoela. Eta kontestua, azken 8 urtean eduki dugun kontestua oso antzeko izan dela Nafarroan. Eta hemen egin dugun azterketa Nafarroari aplikatu leikioke bardin. Horda nik uste dut gobernu berriak aukera paregabeko aukera bat dekola, aukera politikoa. Hori erabiltzeko aldi berean proposamenak egiten aurrera begira eta Nafarroa eta erkidegoaren betiko eredu ekonomiko, betiko garapen eredua defenditzen eta zalantzetan jartzen azken urteotan egin dana. Aukera hori asko zailago da hemen, gura oso alderdi abertzaleak egon direlako hainbeste urte batzutan boterean eta autokritika hori asko zailago da. Ordoki oportunidade historiko bat hori aprobetsatzeko, argi usteko zer gertatu den, ja 8 urte dire, ja amarkada bat da. Hori zalatzeko, argi usteko zer gertatu den, eta nolabait lotzeko euren programa, Nafarroaren betiko eredukaren. Beraz, uste duzu, Uxue Barkosen gobernuak eta Aldaketaren gobernuak, pixka bere estrategian erabilik beharko lukeen hildo bat dela hori. Argitak ere. Eta ni beste osoat, eta Mertxerekin hor, nabardura bat ere ingo dizu zeren esan dezuna da, ezakigu askotan zen presak, langileak ezakila kapitala nun dagoen ez, nigo ez talderatu behiratuko nizu, eta iruditzen zait bailak, bailabek, eta bain Nafarroak zen, Nafarroaren egoera askoz makurragoa da, askoz delikatuagoa da erkidu autonomoarena, zenbat enpresa dukate kapitala hemen, hori ez da analisi hori egiten. Badaude enpresak, eta ez ditut korporazioak epatuko, badaukagu bat, baditugu bat baino gehiago, baino bat nagusiki, eta beste hainbat, eta nik uste hori ez da gula sartzen, uste horren langileak ezberdina tipologiak gehiago dela ikusitare, uste enpresa ez tipologia bat iburuz ez gira ezin dugula itzein, eta hori oso kontuan hartu behar dugula. Oso anitza da eta... Baina lokala bat ipat kontuan hartu beharko gondik. Baina nik esaten honi, igual sindikaldik intzatik begiratuta langilegoa zein den eta zein bereiztua dagoen eta zein zaila dagoen kudeatzea guzti hori, horrelako egoerak ere badaudela, ez? Baina hori asumitzea badagoela enpresa kapitala propioa daukatenak, hori askotan ikuset... Baina oski badaudela, eta enpresa txikiak, baina horrek ere beste pega batzu baditu ere, sindikal gintza egiteko, hau da, bos, hemen enpresa txikiak dira normalian, bizka bat esaten da hemen zan,
pixkat aurrera begira jarri geralako eta 21 mende ari begira, eta orduan sindikaldintza ere aldatu indarra dagoela. Aldatu indarra dauka, nahita nahi ez, egoera aldatu dalako, ez? Esan dut, esaten enpresari buruz, enpresa aurrean izango gara, patronal aurrean izango da, patronal barruan ere, barruan badaude ere, kooperatiba bat ez da, ez dakit ez, oain Arcelorren kontua datorki burura, ez? Fagoritzi zutenan, eta 2000 juntzen, ez zan hortagan joa pixka bat ez. Eger? Piskat, nik heldua ze mertxeka aipatu denan, netzako oso importantea da hildo berria eta aniztasunarena, ze askok, bueno, behintzat, ez da publikoki askotan kritikatu dut, sindikatuak berak, baizik eta sindikat egun zuten funtzionamendua, eta edo enpresa handietan, edo erakunde handietan, oso baldintza ezberdinetako langileak gaudenean, oso zaila da, nolabait, unifikatzea ez da, zeintzuk dian, eskara nagusiak, arazo nagusienak, eta azkenean, nire irudiko askotan jerarkizatu egin dituzte, eta orduan leku handitan, ba, inkluso, okerren zeuden langileak kanpo edo sentitu dira, ez? Orduan, berriro ere nolabait, ez dakit, harreman horiek normalizatzeko edo eta jendea gazteagoak ikusteko zer paper jokatu duten eta oraindik jokatzeko daukatena, ez? Orduan, bermorraketa bat beharrezkoa zen eta baita ere tipologia oso zaharrekin jokatzen degulako, ez da? Zer dan langilea izatea, egun oso lanpostu ezberdinak daude eta garai batean langile klasikoa zen ez daukan buztua eta ez dakin nola nahi egiten zuen eta orain supermerkatu batean edo ospital batean lan egiten du, ez beraz aldaketa hau guztiz beharrezkoa izan bai. Baina ikusten dugu momentu arraro batean gaudela. Hau da sindikalgintza zarra ez da bukatu edo bukatze har dago edo bukatu da, baina oraindik an berriari nola ekin ez dakigu oso ondo. Nik uste hor parentesi arraro batean sartuta daudela batez ere sindikatuek, ez? Haize Nafarroara begira jarri naizune batean, hain zuzen ere ikusi dugulako Uxue Barkos aldarrikatzen konbenioa automatikoki automatikoki martxan jartzeak eta negoziazio ezak zer nolako galderak dakartzen Nafarroarako, esan dizuet gaur urtebete dela aldaketa aldarrikatzen zuten alderdiek gainerakoek baino eserleku bat gehiago lortu zuten da Nafarroan, eta Iñaki Soto garako zuzendariak honen inguruko hausnarketa ekarri digu batez ere etorkizuneko estrategiari begira. Urtebete betetzen da orain Iruñan aldaketa politikoa eman zela. Zentzu horretan balantzea egiteko garaia da. Eta uste dut balantzea orokorrean oso positiboa dela. Egin diren gauzak balioan jarri behar dira, baina baita ere egin behar direnak aurreikusi. Zentzu horretan urtebete pasa da, baina datorren urtea determinantea izango da. Izan ere hortik aurrera beste giro batean sartuko gara. Eta orain egiten estena nekez egin ahal izango da hortik aurrera. Horretarako bultzada eman behar zaio aldaketari, baina bultzada ematea eta bultza egitea ez dira gauza bera. Gobernu hauek presioa behar dute, jakina, kritika ere behar dute, baina batez ere behar dute lana. Aldaketaren alde dauden indarrak batez ere lana egin behar dute, bai kalean eta baita instituzioetan ere. Eta zentzu horretan, uste dut komeni dela urte honetan aurrera begira, presio hori lana bihurtzea. Hori eginda, aukera gehiago daude aldaketa hau egonkortzeko eta hemendik lau urtera ere berriro ere balantze positibo bat egiteko. Iñaki Sotoren hausnarketa ez da gauza dela bultzada ematea edo bultza egitea, presio egin behar zaio kanpotiko gobernuari, baina datorren urte determinante hori kontuan izan da, Eder. Niri iruditu zaite ondo interpretatu bat, nolai kritika, utxali kritika egiten diola, ez? Zer azkenean, bueno, horrelako aldaketa bat dagoenean, beti da batzuentzako gutxiegi eta beste batzuentzako gehiegi. Talun iruditu zait, ba, agian esaten ari zela, zenbaitek bat dakit azkarregi edo errazegi edo kritikatu duela gobernu hau eta pixka bat indarrak fokalizatzeko lanera, ez da? Presio horretara baino horrela interpretatu denik. Igor? Bai, nik guztiz ados nago Iñakirekin gaina askotan hitz egin dugu kontuenen inguruan. Nik usteet, nik behintzat eukiduan percepzioa Nafarroan, Iruñan edo Nafarroan egona izanen arrelatu zenetik, aldaketa gertatzen edi, transizioa oso konfortabilidadearekin, konfortabilidad handiarekin eman dela, ez? Orduan, relax puntu bat ikusi dut, ez? Orduan, egiten duen irakurketa urrengo urtea determinante izango dela, ba, ez? Nik uste etor, dei handi bat egin bartza jela, Nafarroako eragile askori ez ospakizun baten parte egiteko, baizik eta momentua da erakundearen babesa ez, baizik eta bultzatzen,
hautsa eta bultzada ez dira gauza berdina, baizik eta aldaketa beraiek izan behar dutelako, eta nik hori batzutan ez dut somatu esango nuke. Bai, Mertxe, relax gurtxi uste dutela, irini aldean eta gabernu aldean. Baina, bueno, bai, bai, nik ere ados nator, nik ere horrela interpretatzen dut, inekik esan dakoa. Eta arrazoia ematen diot, funtsezkoa dela iruditzen zait ondo oinarrituta geratu dedin datozen urteetan ere aldaketa jarraitu dezan. Ze azken finean, Nafarroak hamarkadak bizi izan ditugu Nafarroan eskuineko indarrakin eta gainera anti-euskaldun kutsuko izugarrizko ekimenekin eginez gainera. Eta horri huelta emateko denbora behar da eta batez ere asentatzea behar du, ez? Eta asko ez genuke egingo lau urte ondoren, gero hori irantzeko buelta, atzera buelta bat izateko tartea utziko balitzaioke, ez? Beraz, bai, matxinbaratu egin behar da, nola bet. Bai, Adrian. Bueno, nik esan dut gutxe gora bera pentsatzen dudana, nik uste politika ekonomikoan konkretuki aukera historiko bat daukala orain Nafarroko gobernuak, hori hauteskundei begira bebai erabiltzeko eta salto kualitatibo bat emateko. Hain zuzen, urte guzti hauetan egin den gestiño oso txarra izan delako, baina oso txarran eta ez bakarri resultatuetan bideratzeko orduan bebai. Refuxiatu dago kienez, biharraziko dire Euskal Herrira zenbait iristen, 32 bat iritsiko mendire datozen orduetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa eta Nafarroara, eta gaur arratsaldean bertan elkarretarate txikiak ere izan dira Bilbon jaso bat ongi etorri eginez onera etorriko diren hainbat refuxiaturi, edo zenkasutan 32 pentsatzen bat 100.000 ikusi ditugun bai Idomenin eta baita Europako mugatan. Adrian Zelaia, bueno, ba ez dakit ze hausnarketa sortzen ditzun honek Europaren inguruan eta gertatzen ari denaren inguruan. Bueno, gauzak bere alkuen kokatzeko, claro, zuk esan duzu 32, zuk aipatu duzu moduan, gure jakiteko herri baten gero beste baten gertatu behar den zifra kontutan hartu behar dira, ez da? Alemanian 1.000.000 bat sartu da. Usuan, hemen esaten diren gauza batzuk baloratzeko zifra horiek kontutan hartu behar dira, ez da? Bueno, nik uste... Bueno, Alemanian 1.000.000 bat sartu dira, baina herrialdeek ere bereiek beren kuotak ezarri zituzten, eta esan zuten hartuko zituztela. Ikusiko dugu, bai, zerretatzen dena behar kuotekin, eta zehondio zehaztu bari dago. Euskal Herriak ez dauka bere kabuz zenbat jasoko dituen esateko aukera, estatu bekera bakitzen dutelako. Nik uste gai honetan oso importantea da gaia bere lekuan kokatzea. Eta gaia bere lekuan kokatzea eskatzen dago jatorria joatea. Haber, hau dana zergatik gertatzen gertatu den eta zifra horiek nola kokatu. Zer refugiatu guzti horiek dira bakarri arazoaren zati oso txiki bat. Zer zati handiena ekiarle hurbilean dago. Eta hor dago ondino milioika lagun asko zegoera txarragoan eta gerran eta hiltzen eta gozearekin. Eta hori dana, hori danaren atzean gugagoz. Hori dana atzean gugagoz. Guk edo guk egindako edo guk onartutako politikak. Ze azkenean izan da, Europa eta Estatu Batuen estrategia bat, ekialde hurbila desestabilizatzeko helburu geopolitiko batzuen arabera. Eta ez da hori bakarri baiz, eta beti kejo gabiltz egiten diren gauzen gatik, baina hori ez dugu konpontzen. Ez dugu konpontzen, eta konpontzan egitzen direnei egurra ematen dautzeko, eta jarritzen dugu, oin, atzo bertan, agertu zen Al-Qaidaren kampamentu baten, agertu zen Estatu Batuak eta Frantziako agente bi Al-Qaidaren alde lan egiten. Orduan, eta justa ointzen, oin hilabete batzuk, darakizu zerrepatu zan Frantzian, atentatu bat, esan Al-Qaidarekin gerran gagoz. Zortzi ebete pasauta, Estatu Islamikoarekin gerran gagoz. Gezurra, gezurra. Orduan, arazo, sakoreko arazo horiei. Aurre egiten ez bale hotzegu, beste guztia, hitz faltzuak dira. Bai. Eta Adrian, bota ez du ados, zer esango dizugu, ez? Ez nahi zen esan dizut ados nago, agian gehiago esango dizut. Ni batzutan faltan somatzen dut kausa efektu horretan, kausa gehiago zaipatzea, ados nago. Baina nik esango nuke, maksima batutako dut, eta gaina hortan Oxfordeko Unibertsitatea buru belarri lanean gaudelako, zeren gainean ere departamentua da. Soluzioa ez da etorriko estatuetatik, soluzioa hirietatik etorriko da. Orduan, hiriak dira orain txe bez parlamentuan eta komisioan, zen nuan dikanez, baina nik uste badaudela eragile asko eta asko lanean horretan,
erakunde ONG ez aparte, enpresak ere sartuta daude, sektore publikoa eta akademia bereziki prestatzeko zenbait hiri Europan jasotzeko errefuxiatuak. Alegia, itxoiten balima gau da, azken aldaketa klimatikoaren gai berdina. Balima gau dezai, estatuak noiz jarri ados, egon gaitezke 30 urte horrela, ez? Ez nijo abia puntura, ados nago zurekin, abia puntua hor dago, guk provokatzen ari geran konflikto bada. Konflikto hori nik esan aipatzen hon lehenago atzean, ez? Baina Bruselasen egun ere ikusten dut, zeakin, keskopetakin dago ditzen militarroiek hauza normal bezala, ez? Hori ez litzateke normala izan behar, ez? Ados go nago, baina soluzio bide batean jarriko bagera, nik esatu gana, estatuen ez zenbat 30 euskarri asko dira, nik uste dut soluziatoreko da, eta ikusiko dut mendikan bost urtere edo bi hiru urtetara, baina ari dira antolatzen, erresagoa baita hirietan. Eta bitartu enten igor nola ikusten duzu adibidez Austrian gertatutako? Bai, bueno, hori horregatik esan nahi zut, gauza bat, Idomenirin gertatzen ari dana, baina gero fronterak edo mugak, zeresan ez dira ematen ari, nik uste egituratzen eta desegituratzen ari dela momentu honetan Europar Batasuna, oroar. Orduan, estatu nazioa ineria kategoria bezala erabiltzen ez dit balio. Ez dit balio zen, ez da, soluzioa ez dago bilatzen. Zer gertatzen hori sortzen ari dena erregiotan eta hirietan kontraefektu hori, ez botoa hartzen badugu ez. Zergatik antimigrantea gertatzen da, ez da hirietan gertatzen boto antimigrantea, beti, hori maksima arkitaratu zuen, ez dakiz, ez nahiz akordatzen aurreko hastean, ez boto raikuin edo eskubiko oso muturreko hori, nun kokatzen da, ez da kokatzen gune urbanoetan, ez da kokatzen hirietan, kokatzen da, oso estatu datutako radiografia berdina, ez, giro republikanuetan, ez, alegia rurala, oso estelako, eta bere munduan bizina iduen jende horrekin, ez, Europa hori existitzen da, asuntua nola, nola bideratu, nola guztartu, eta nola esan gukenik nola zirrikituak bilatu horre iristeko, ez. Austria aipatu dut, lehentxako, dirudinez Van der Bellenek azkenean hauteskundeak irabazi dituen ekologistari mehatxoak egiten ari zaizkio, eta bere helbide pribatua zabaldu, eta ultraskuinetik mehatxoak egiten ari zaizkio, badakizu ozta irabazi zituela bigarren itzulean hauteskundeak, behar izan zela korreoz jasotako bozka ere kontatzea, eta azkenean Joferri irabazi ziola, hori da azken orduan jakin duguna, bai, Eider. Gero, bueno, Austria eta ez dakit hitz egin dezakegun korronte berrietaz, edo datorkiguna, edo gaudena, ez nahi dut, Europan ez, alderdi berriak nondik sortu dira, zenbat eskumako alderdi, asko euroesteptikoak, egia da euroestepiko izateko ere, arrazoi eta desberdinak daudela ez. Baina, kuestioa da, askori, ez da, lotza ematen digun moduan, ez da, ikustea, ikusten ditugun irudiak, ez bakarrekan refusiatuenak, gero alderdi berri esko nola haien elikatzen, ez da, gizarte, konik esango nuke ziur gabetasun egoeran, bizidean jende horren amorrua, eta erantzuna, edo beti bezala ardura duen bezala imigranteak edo refusiatuak jartzea. Eta horrek nola suposatu duen azkenean hauteskunde kala bat izatea ez, eta askotan gainera, Frantzian bezala, adibidez, lepenek ez da, botu jasotzea, nola bait, sektore komunistatik eta horrean, pixkat refleksio Europari begiraz da, zer egin dute gaizki edo zer ez diote erantzun ez dakititzen alderri tradizionalak edo historikoak edo. Dena delako alderriak sortzeko eta indartzen joateko, ez da, egungo ez dakit, desafio berrien aurrean. Indartzen joateko mertxe eta gainera, bueno, orain arte adibidez Frantzian edo erberetan ikusi duguna izan da agian lehenengo itzuli batean, bueno, irabazi baino bigarrenean oso aise egiten zitzaiela aurre, Austriak zerbait erakutsi balin badu da, ez zaiola aise egin eta ozta irabazi duela Van der Bellenek. Bai, eta nik uste eta bisu bat bezala edo hartu beharko nukela Europa osoan, guzti horrek, bai. Eta gira da, faktore desberdinak daude, baina horietako bateren ikuste dut hori dela alderdi tradizionalak, nahi sozialdemokratak izan edo nahi konservadoriak izan, berdin da, baina horrelako desafekzio batetara eraman dute jendea, orduan, nik ez dakit edo ez duz niztu nahi, Europar jende asko edo gehiago dago laurain ultraeskuindarrekin bat datorrena, ez detuzte hori denik. Baina bai dela, refusiatuak alde batetik migrazioaren mezu horiekin nola bait
ba, ez dakit harrapatu dituen jendea eta krisi ekonomikoaren eragina. Krisi horretan beti gertatzen da hori, ez da? Erruduna topatzeko modu berena, kanpotik datorrena, ez? Eta gero, baita ere, iruditzen zait, jende askok, ba, barreratzek ikusten dituenak, ez da, zenbait arazo, enplekukoak edo dena delakoak, ba, oso erraz, ba, juzgatu eta epaitzen dituela, ez da? Azkar erori dira demagogian, eta ez dakizzer, baina barreratik oso azkar ikusten dira lagozu haiek. Ez da, azken finean, nor sentitzen da, nolabait lehiatu behar duela, ez da, jende berriarek eta hor, bai dakate, askotan inpatu dugu hemen, klase politikoa deitzen diogun horrek, ze ardura daukan, guri etxea begira ere, eta askotan ze azkar pasatzen ditugun besu batzuk, eta azkar moztu beharko genituzke, ez gero, eskuak burura ematen ditu gau, nola pasatu da urte betean, eta ze ardura dago makroizak, ez? Nik uste dagoen errealitatea da, zein inpopularra dan orain edozein alderdi demokratikoaren zat aurrean dagoen egoera. Aleia, esango izut, eh? Oso reza da politikoak edo alderdi sozialista, eskubikoa, denetariko hori, ez? Ez muturrekoak, ez komunistak aztuko ditut, batzoko segutan akrobakoneko diala eta ultraeskuina, ez? Baina aleia, nola kudeatzen da konplexutasuna hau Europako hiri, regio, ez berintzen, nik Flandeseko kasua jarri dezaket, izan de jendaskoen, nire betes, bueno, nazionalista dira, ez dute jakin ere egin nahi ezer zen oso eskubiko muturrekoak dira, eta nik esan, bueno, nik gure paralismoa egiten egun, Kataluniakoa, ez daukazerik, usirek ez ardun, oso zaila alderdi tradizional bat entzako klabe berri hauetan konplexutasun hori saltzea eta botoak hartzea. Orduan, erraiztasuna simplea bihurtzen da botoen irabazle. Hipotesien manejatuko nuke. Ziurazki hor dago erronka, ez da? Ziurazkean manifestazio zeok esan dozuen moduan. Manifestazio diferenteak dire, eskuin muturrekoa, beste herri batzuetan eskerrekoa edo eskerre radikala, baina arazo bardinei erantzuteko modu diferenteak dira. Gainera ez da lehenengo aldiz gertatutako. Hogeita hamarreko hamarkadan antzeko zehoz argertatu. Eta zer erdi gainan, ez atzeko aldera nola migrazioari komunistratik integratzen da hiri batzuetan, beste batzuetan baino, horretik zede klabea hirietan dagoela, ez dagoain beste estatuetan, zer legu batzuetan funtzionatzen du beste batzuetan, ez? Pasain hastien ikusi nituen azterketa batzuk, konparatzen estatu batuetan, eta nik uste antzeko refleksio bat dana, Sanders eta Trumpen programak. Eta zelako antzeko tasunak duten. Itxuraz, betiko eskuma eta eskerreko referentzien arabera oso diferenteak direna, eta bat ez behar telebistan entzuten dugun arabera, bai gero, sakoneko mesu batzuk, adibidez, esaten oso gauza gordinak, biak esaten erira, estatu batuetan ez dagoela demokraziarik, Wall Street dagoela alderdi politikoen gainean, Wall Street kontrolatzen dituela hauteskundeak, sistema elektoral datu behar dela demokrazio berreskuratzeko, bankuak politikaren menpean jarri behar direla, gauza ikaragarriak direla, eta biak dabeiz, orduan, sakoneko arazoa ziurazki, bat da, eta hori gero proiektatzen da, erabiltzen da, ero manipulatzen da, modu diferentetan, baina hor dago agarkoa, hor dago, alderdi tradizionalak ez direla gai, edo kompromisoen gatik, edo gaitasun ideologiko falta gatik edo dena dela, arazo hoiei aurre egiteko. Eta liberean zergatik Hilari ez dago hor loratzen, zergatik. Hain normala da, ez da moderatu da. Diferente ditu da. Alde batetik. Zentzu komunak esango duke botomaia berri ematea, tradizioak, kapital politiko izugarria dago urtetan zehar, bere senarra izan dena, ez? Ez da gertzen, ez dago kampainan, daude bi estremoiek. Minutu bat erresuma batura joateko, The Daily Telegraph egunkariak zabaldutako inkestaren arabera, Britainiarren 145, elkartean segitzaren alde dago, eta 142 aurka, aldekoek 5 puntuko igoera izan dute azken ordutan. Zer nola bizi da, zer nabaitzen duzu, nola ikusten duzu kontua? Minutu batean esateko, baina kontuan izan Brexitari tartetxoren bat egin diogu. Bai, Brexitari tarte bat egin diogu, ikusiko duzu gertatzen 2023. Nik zerbait esatearen, eta ze desberdina izaten nahi informazio, ze informazio gutxi ematen ari da referendunetan, eta eskozean koan zenbat ematen ari da. Nik hori limitiko gozat. Ez, errepikatzen dut. Brexitaren erreferendumean ze informazio gutxi, ze informazio eza dagoen, eta ze informazio izugarri zegoen bestean. Hori da lehenengo, orduan, bat kalidadea, maitzaren kalidadea, edo referendumena oso garbi dago oso bestelako izango dela. Orduan, hori esan da,
orain gertatzen nahi dela eta ikestaren arabera, ez alegia oso sektore tradizional eta batorien toriak gizonezkoak eta pensionistak pasatu egin direla azkeneko asteenetan baiezkora, ez alegia baiezkora, Brexit ezkora, geratzearena. Baina esan nahi zut, dagoena da, hainungo argudiorik ez dago zentzu horretan, ez? Da, bi argudio de, bat migrazioaren eta beste ekonomikoa. Baina bietakoak ez daude landuak, jendeak ez dago, bueno, aterako bagina zein da migrazio politika, ez dago jakiterik. Ez dago egina nola gaiteko, estenario bat, edo ez dago egina, ez? Beraz, behiago irutzen zaizu dela Cameron egere momentuan botatako... Ez, Cameron biratzen zegoen oso artikulo interesantea politikon, eta jartzen zuen de accidental europeana, europear accidentala, edo ez ustekoa, ez? Eta esaten zuen artikuloan Joker jokalari bazala, ez? Tanik esaten zuen, babai, Joker jokalari bat David Cameron, irabazi zuen Eskoziakoa, eta ikusiko dugu, baina nik uste dut Cameronek ondo jokatzen ditula referendendak bere alde, orduan, bueno... Zaga zeite ditu referendendak deutu da... Bai, bere alde ditu. Pedido egite dut telepitza bezala, zeiten dut tele referendun. Daigotza gara irutzen zaidana aurrekariak. Osa, referendunean sartu gara nola iritsi den edo ze ez dakit, bal, txantaia gehiagizko da esatez, baina Europar Batasunak nola lortuan erreferenduna hau egitea, ez? Eta jendeak pozizio markatzen du, ze ondo erreferenduna lortu dutera, eta ez dakit panik horrelako txantaia bati menein berzaion. Bertxe eta Adrian, azkeneko minutu bat zuentzat nahi baren badezu edaia bero biltzeko, eta bagoan. Bueno, aurreko gunean komentatu egon duena, ez da, eta igual ezuk esan duzunean hildotik nire ez bat ere gustatu Europar Batasuna eta Britania Hundiaren arteko hitzarmen hori teorian hori lortzeko edo ziurtatzeko Britania Hundia barruan geratzen dela, baina horren truken nolabait fitia, ba, bueno, nolabait kontrol orokorraren, edo kontrol publikotik kanpo geldituta esango nuke, ez da. Ze oso erraza da, zipiak botereateko ez bakarrik Britania Hundian, baizik eta Europa osoan, eta Europar Batasuneko instituzioen boteretik kanpo geratzea guztiz antidemokratikoa dela, eta oso arriskutsua Europaren etorkizunerako. Beste aldagai bat Europaren inguruan hausnarketa sakona egiteko bertzen. Bai, bueno, ez noa, ez ergeitzea, beraz, bai, ados, azkeneko zaiekin esan dakoan, eta juzko beste ez zerrez nijo eratera, beraz, ikasiko dut zergatzen da. Adi, adi jarraituko dugu zer gertatzen da, San Juan bezperan izango da, ekainaren 23an, eta izango da, tartean azpimarraren bat azpimarra egiteko. Eder Alkorta, mila esker gurekin izateagatik, Igor Kalfa, eskerrek asko, mila esker eta lasker etorri, Adrian Zelaia, mila esker gurekin izateagatik, Merke Izkurua, mila esker, Jaun Andreok, mila esker zu ere gurekin izateagatik, badakizu ebiar giroa bukatu bezain lehiztar egunak eman dituenak azpimarratzeko prest izango gara, orduan ere gurek zain izango zaretelakoan gaude, bitartean gabon pasa guzti, eskerrik asko. EITB, zure komunikazio taldea. Bi minutu barru gatoz.